Lana hemen izan da, ikerketa antropologiko bat itxia Landalab proiektuaren barruan. Landalabek 3 helburu ditu, ez? Landalaben helburuak dira alde batetik teknologia bat eskaintzia arreta goiztiarreako, hau da, esan nahi du horrek batez ere pertsona helduengan eta bakarda egoerak ekartzen dituzten arriskuen inguruan interbentzio azkar bat itia, hori daka helburu bat. Eta beste helburu bat da kostu efizientzian ikuspegi batetik eskaintzen dabana, eskaintzia bertako baliabide komunitarioak eta bertako indarrak eta auzokideen indarrak aprobetxagoaz, ez? Eta horrek konektatzia dauden gizarte zerbitzuekin. Eta gero azken baten sinpleki dakagun helburua da batez ere pertsona helduen bizi kalitatea hobetzea. Lana egin duzuen bitartean, nolako egoera aurkitu duzue? Egia esan alde batetik topatu dugu datuei behitxuta, ikusi dugu Amasa Villamonako herrixan, landa eremu bat pixka zaharkitua, Gipuzkoako zahartze tasekin konparatuz eta pixka numeruei behitxuta. Baina gero beste alde batetik ere indargune oso interesgarriak ikusi ditugu, ez? Ikusi dugu adibidez konkretuki Amasa auzoan indegu ikerketa eta auzolaneako eta auzozaintzarako eta baduela joerak eta indar batzuk aprobetxatu behar dianak. Orduan, alde batetik ikusi dugu badagoela etorkizunean sortu aldian arazo batzuk, pertsona nagusi zen inguruan eta euki aldeen bakardade egoeren inguruan, baina ikusten dugu ez alde batetik ere indar asko dagoela, hemen auzotarre organizatzen, antolatzen, eta auzolaneako joera oso aprobetxagarria dagoela ikusten dugu.